Eta zure aiteri buruz, zer dakizu, bera gudariz izen zan, ezta? Izango zan, niri amak asko ez da azten kontaten, ze gero konturetu nintzen, zehatik ez, umiek etxien entzuten dabiena, kalien esaten dabi eta ama bilurran bizuken. Da niri ezak ez duzten kontaten. Baina badakizu lehenengoko izen Gero, zala. gero bai. Baina badakizu lehenengoko izen zala Ibaizabal bataloi ikusta. Eta hori zelan jakin duzu? Ba hori hori Juanek esan da. Konta, Da beste batek. nor San Juan edo? Juan? Ez dakit, nungu esan bera ez dakit. Ez nor San Juan hori? Juan Zabala. Eta zetik ezagutzea ban zure aite Juan? Ba, sargentu izen zen, beren batalioen da. Sargentu izen zen. Eta horrek kontautzu? Da gero Bilbo galdu edo jabienin, ba, ja esparzidu izertu ziren, da batzuk etxera, beste batzuk bertan gelditu izien, da gure aite, ba, ez dakit, Segidua ban, ezta? Eta Ibaizabaletik igual Kirikino batalioira antza paseu ziren.